Markel Garai, Peña Vitoria klubeko tenislarixa da. Kategoria guztiak pasata, absolutu mailan dihardu egun. Maiatzeko lehen asteburuan, Unibertsitate arteko Espainiako txapelketa jokatuko du, Euskadi ordezkatuz. Markel Garai, Markiegi, Atxaldeon. Atxaldeon. Eskerrik asko gure gonbidapen onartzearren, edo hobeto esan da, eskerrik asko zure tenis klubera gonbidatzearren. Bai. Zeratik tenisa, Markel? Ni betean ikin dut kirol asko, aitakin pilotan jolastu, mendira joan, bizikletaz, eta goratzen naz errekroan eta futbolen jolasten nahuela, eta horrela hasi nintzen lehenengo kirola, asko gustazu zitzaidan, eta futbolen apuntau nintzen, bai. Eta gero goratzen naz aktivitate bat hasi zala, kirol weekend deitzen zala, eta zan, asteburuetan kirol berri bat probau. Eta asteburu baten tenisa probau gauen, eta asko gustau zitzaidan, eta tenisera bai apuntau nintzen. Eta hasi nintzen horrela bi urte. Bai, futbola eta tenisa 2 urte, eta gero gurasoek esan zidaten bat aukeratzeko, eta tenisa aukeratu nahuen. Eta ez da oso ohikoa, futbola eta beste kirol bat egiten duzunean, eta aukeratu behar dakotzunean, futbola alde batera lagatzea, ez da ohikoena. Bai, ez da ohikoena, baina niri gustau zitzaidan tenisa eta horrela egin zen. Hortik aurrera tenisa tope eta... Zenbat urte pasau dira? 10 urte edo lako zerbait. Osa, bastante berandu hasi nintzen tenisakin. Eta hori igual desabantaia izan zen. Lehenengoan, baina... Ze horretik kategoria guztiak pasa dituzu, eta gaur egun absoluto mailako tenislarixa zara, Arabako txapelduna izan zara, Euskadiko txapelduna be bai. Txapelduna bigarren. Euskadiko txapelketan bigarren hori da, geletu nintzen bai. Baina, evoluzio bat egon dela, ez? Hori da, evoluzio bat egon da, eta ondo joan da. Eta ontxe, izan duan garaipena, Unibertsitateko Euskadiko txapelduna, ondo abuela. Bueno, ondo, ez? Bai, ondo. Pozik. Jaiotzez arrasatearra zara, baina tenisian Gasteizen diharduzu. Bai. Girona begon zinean urtebete, batxilergoan. Asmo bat zeukan, beka bat lortzeko, baina konta idazu? Bai, hori da, asmoa zan, uste dut, kompetizio mailan gauden jokalari guztion hola asmoa edo helburua, bat izan leki ATP mailara heldu, baina horretarako ni uste dut izan bizarrera un fuera de serie, esto. Eta gero, helburu errazau bat, izan leki hori beka lortzia estatu batutan, eta hori batxilergo lehenengo mailan egon nintzen Katalunian jolasten, esperientzia bezala eta gero puntuak hartzeko, eta estatu batera joateko. Baina, momentu heldu zanean, erabaki zeben ezetz. Hori da. Eta esango neke puntu hortan ikasketak lehen etxi zen ituela, ez? Hori da. Nire etorkizunean ez nintzen ikusten jokalari bat bezala edo, burua hotzan pentsatzen, ez nintzen ikusten jokalari bat bezala edo entrenatzaile bat bezala, ni beti nahi nauen ingenieritza ikasi eta hori nauen. Porque hori, beka hau zan ondo zauen bekia, baina enpresagintza ikasteko zan. Eta orduan ni ingenieritza nahi nauen eta hori nauen, arrasaten ikasi. Orduan, ondikan arrasaten hankatxo bat edo bixeak badituzu, ez? Hori da. Eta familixiak, klaro. Bai. Nolako tenis jokalarixa zara, Markel? Ni uste dut, justo nintzen kontrakua. Azkenin tenisian azten zarenien, zara super arrezgau dana, lineatara bota, pelotia, punto polita iteko eta, baina konturatu nintzen tenisien eta frontoien eta kirol honetan, azkenin arrezgatzia ez dauela merezi. Falloak itea ez dauela merezi, eta ontxe, justo kontrakua, nik kontsideratzen naz, igual jokalari hola bastante segurola, marginekin jolasten dutena, eta saiatzen nazela puntuak eta partidua luzatzea. Hor nau ni eroso. Pentsatzen dut tenis munduan, eta gainera belaunaldika ikusten dian tenis jokalari erraldoi horrek, nik uste errobe badakoia, etengabe hobetzen joan behar dela bat, ez? Hobetzen, berritzen, birziklatzen, zuk hobetzeko eukiko duzu zeo zer. Zein da zure kolperik onena? Kolperik onena, drivea da. Nire kolperik onena,
eta normalien nire oponentea edo saiatzen naz drivearekin mugitzen edo bai, hori da kolperik Eta onena. hobetzeko zer dauka Markelek? Ordu asko sartzia, kirol guztietan bezala, eta eske ez dauko, trukua da, ez dauela trukurik. Hori da trukua. Lana eta lana. Hori da. Konsistentzia eta... Eta hankak. Eta Esan gura dut. Bale, besuak eta bai, baina Fisikoa, tenis jolari bai. batek eukibia dau fizikoki hori da, indartxu bai. edo gaina zure kasuan partiduak luzatzia gustoko baldin badozu derrigor. Bai, fiziko ona eukibida eta horretarako entrenamentua. Ta bai, bueno, ontsa ez nabil asko entrenetan, ingenieritzakien eta hori dana, baina bai beharrezkoa da. Hori teknikoki, tekniko lana itxia, baina bai fizikoki garatzia. Eta hor bez dago trukurik, Ez ez da? dago trukurik, ez. Bai. Entrenatzaile ere basabitz. Bai, Hori da beste bat, norbera dakixena, txiki irakastea azkenian supere hola zizinen, ez da? hori da, bai, eta azkenin bastante ilusio ematen da horrek. Zu, bai, ni garai baten klaseak hartu nituen, eta ontsa zuek ematia, eta hori transmititzea umiei eta ondo dau. Venga, zer da xamurraua? Drive irabazle bat botatzia, edo neskamutiko gaztiak kontrolatzia eta ondo bideratzia? Xamurraua errezagoa, ez? Bai. Drive, ni uste dut drivea botatzea, umeak azkenien, ura nahi badaue eran, doiez, ez daue kasurik itzen, egiten daue nahi dauena. Que igual drivea, hobeto. Baina eraberian aberazgarri xabe izango da, ez da? Bai, aberazgarri xabe da, bai. Gainera, jokalari zara, entrenatzaile zara, baina aurkixan epaile izateko titulua badaukazu, Bai. eta kantxan epaile izateko titulua bai. Zer da zailagoa? Zuen lana edo euren lana? Hor egongo litzateke, euren lana oso zaila da. Azkenien, bai, oso zaila da, normatibat ikasi eta euki behar dozu, eta normatiba hori denbora oso murriztu baten aplikau biozu. Oso zaila da berarena, ni uste dut, konpentsauta dagoela. Meritu asko dauke epaileak, bai. Ze partidua normal baldin badoia, normalian ez da egoten arazorik. Hori da. Baina normalian, pasauleike, final handi horretako batian, Grand Slam baten final batian, eta... Bai, eta hor eukibida, eta hori, eta denbora murriztu horretan, normatiba dan aplikau biozu, eta ostra, eta dauen bokabulario espezifikoakin, eta dana, eta hori ez da erraza, bai. Lehen aipatu dezazu ATP zirkuitora heltziarena, zu oina absoluto mailan zauz, Bai. ATP da profesionala izatia, ez da, ulertzen Hori da. dut. Salto handixa dau? Bai, bastante salto dau, bai. ATP-ra altzia, zaila da. Zaila da, diru esko eukibozu, denbora asko be, ezin da konpaginau estudizu batzukin edo, ezin da konpaginau. Horra salto emoten bozu, ja... Hortara dediko bia zara. Hori da. Hortara dedikau biozara al 100%, bai. Zure mailan egonda, profesional maila hori alde batera utzitia, kirol garestitxa da, disiplina garestitxa da? Bai, oso garestitxa da. Ikusi duzunez, gaur adibidez jolasteko 3 raketa hartu ditut, 5 daukot, eta porketa denbora guztien azkenen bola limatzen dozu edo gastatzen dozu, eta sokak apurtu iten die be, material asko kostetan da, torneoen inskripzioak be bai, oso garestitxa da, kirol garestitxa da. Baina, Markelekor jarraitzen dau. Hori da, bai. Badakotzu erronkaren bat, txapelketaren bat, zehozer begiz jota, gorriz markauta, egunen baten... Bai, igual estuizuak bukatzean, nire helburua izango zen, adibidez, ATP puntu bat lortzia. Hori izango zen helburu bat, eta ez dut deskartetan. Eta zer egin beharko zeuke, puntu hori lortzeko? Lehenengo ITF-ak jolastu, azten die gradu basuen ITF-ekin, eta gero altuenera heldu, eta hor bai sortatzen direla puntu ATP-ak, ATP puntuak. Eta horren partido bat irabaztia ATP puntuak daukan jokalari baten aurka. Oin, denbora atletikona ikusi da,
modan edo viral egin da Carlos Alcarazek partidu importante baten aurrian, final baten aurrian, ez da lagoten kontzentuta, dakola bere errituala, dantza egiten dau. Markelek badako zeo zer, partidu baten aurretik? Bai, normalien igual ordu bat lehen hau edo 2 ordu heltzea pistara, ikustia apur bat, igual buruan be ikustia partidua imaginatzea apur bat, eta gero musika entzutia be. Bale, musikara helduta, elkarrizketa bukatzeko eskatuko dut kantu bat. Zuri oroitzapenen bat dakarkizuna, edo simplemente zure playlistian dagotzulako, kantu bat. Bale, justo Katalunian egon nintzenien, batxergo lehenengo mailan, justo atara zegoen Kaiola Noche, Kaiola Noche remix, Quebedok abesten dagoela eta hori gustatzen jat. Segi musiki entzuten, segi peloti astintzen, eta gu adi egongo gara, ea ATP puntu hori noiz heltzen den. Markel Garai, Marki, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.